Real Kutsako zuzendaria denboraldia bukatzearia Valentziagan denboraldi hona izan dela, lehendakari irabaztea, lehendakari murriztu bat izatea oso ona da. Eta taldeak maila eman du lasterketak irabazten, Euskal Herriko txapeldunak bai. Kontean egon beharreko urtean, naiz eta koronabirusaren egoera honek ez digu iaia lehiatzen utzi. Bai, kontentu gaude, bagenek egun ekipo oso genekala. Pena oso ondo hasi ginen, aurreneko hilabeteak korritu eguna oso ondo eginak korritzen, garaipenak etziak etortzen, baina bagenek egun ondo eginala korritzen eta etorriko ziala. Gero paroi guztia etorret zitzaigun, mutilei pixka kosta ditzain hasiera baten gauza gondo itea, baina gero bukaera hilabete bat oso nahi ukidu guain arte, eta gaur azkeneko karrera, eta haber ondo errametatzen dugun. Mutilago egin daudek, pare bat badazkau, opzio badazkau, ekipoko lana badakigu ondo ingo deula mutilak ondo egiten dakitelako, eta hoxe, gaur ere dena ematea. Urteko 3 izen propio dazkazue, Iribar, Azparren eta Berasategi Euskal Herriko txapelduna, lehendakari txapelduna, eta urrengo urtean profesionaletan ibiliko dana. Profesionaletan ibiltza urrengo urtean asko esan nahi du, aurten pasatzea oso zaila egungoa. Bai, zaila dago pasatzea, temporada erdian ja esan ziguten pasako zala profesionaleta, mutilak badakigu ze motor dakan, eta ni uste urte pare batetan ondo moldatuko dela kategoria. Eta hoxe, hortako gaude ez, jendea pasatzeko eta jendea bitxirindura bizkat ezagutze. Zezirrura izan nola ezagutzen saiatzea. Ezaguketa horretan aurten dana zail izango da, formakuntza prozesuk oso zailak izan dira, eten india, nola lortu duzu hori aurrera eramatia? Guk hobena errexena dakauna da, azkenen etxeko jendeak inite dula, eta orduan gertuko jendea da, eta orduan komunikazioare mantentzea nahiko errexa dakau, ez da orduan beti saiatu izan geha gure aukera hundina zala taldea egitea, taldea beti horre buru horrekin izan segitze dugu, hasieran bizkat kostadetzaigu, baina gero hilabeteak pasata beti talde lana oso ondo egiten dugu, eta urten ere berdina, etxeko jendeakin errexago egite zaigulako lan egitea, eta errexagoa da pina egitea azkenen, ez? Urren urtera begira, berez, espero duguna, normal jutea, ze espero dezue? Urrengo urteako, badai daudela reduzioa, plantillak txikituko dira, eta hoxe, baina jarraitzeko intentzioa bada hori bai, taldeak segituko du fundazioakin, eta hoxe, badakigu mutil batzuk segitzen dutena, proiektzio duten mutila daude, hoxe, zuek esaten dena, Iribar, Berasategi, gazteak badakigu onak datozela, hasi eske, hoxe, maila hortan segituko du taldeak. Eskerrik asko eta zorionak indako lanagatik. Eskerrik asko zuri, bale.